Kaixo, gaur gure bigarren TV saioan, gure albisteak aparte, gai interesgarri batzuk ditugu. Patioko erregiei buruzko iritzia izanen dugu. Oke kirolak ere izanen ditugu. Liburu gomendioa eta horrela esan beharrean. Azkenik lehiaketa izanen dugu. Badakizuenez, kotxe elektriko batzuk asmatu dira. Hortaz, Jokinek informazioa emango digu. Kaixo, Jokin. Kaixo Irati. Gaur kotxe elektrikoei buruz hitz egin behar dizuet. Mercedesek lehenengo furgoi elektrikoa prest dauka. Eroskiri lehenengo Bito Ezel oparitu egin dio. Gasteizeko lantegi batean 2000 Bito Ezel egingo dira 2014 urte bitartean. 9 milioi euro inbertsioari esker. Proiektua martxan jarri al izateko 22 langile eta 70 ingeniari behar izan dira. Proiektu hau izateko. Furgoi hauek barne errekuntzako motorra ez duten lehendabizikoak dira. Gehienezko abiadura 80 km/h da. Karga osoa 6 ordu. Karga azkarra 3 eta 4 ordu bitartean. Eta kotxearen iraupena 4 eta 6 urte bitartean. Orain sararekin konektatuko dugu. Xabier Arrezibitari elkarrizketa bat egin diolako. Kaixo, Xabier Arrezibita. Egunon. Eskerrik asko zure denboraren gatik. Ez horregatik. Baltzatekie kotxe elektriko batzuk egin dituztela? Kotxe elektriko batzuk egin dituzte, aspalditxo egin dituztela saiakera desberdinak, eta nik uste dut azkeneko berria izan dela Mercedes etxeak atera dituela furgoneta berria justo orain gutxi, oraintxe, bai. Ongi iruditzen zaizu? Bai, osongi, proba desberdinak egitea eta batez ere energi iturri berriekin probatzea. Orain arte erabili izan ditugunak bizitza agortua dutelako. Azkenik zu bat erosiko zenuke, zergatik? Nik erosiko nuke bat, zergatik ez. Oraintxe bertan beste arazo tekniko batzuk daude, bateriak oso handiak dira, kargatzen behar dute denbora handia, autonomia ez dute oraindik oso handia, behintzat gasolina eta gasoilekoekin konparatuz, baina behintzat irian ibiltzeko nik uste dut oso gomendagarria dela. Beste kontu bada, agian gomendagarriagoa dela zerbitzu edo garraio publikoa erabiltzea, oinez ibiltzea eta beste kontu horiek, kotxeak erabili baino. Bueno, eskerrik asko. Zuei. Agur. Bueno, hau izan da guztia gaurkoz, Irati. Agur, Jokin. Agur. Orain, Ikerrek Euskal Herriko albiste martxoso batekin dator. Kaixo Irati, arratsaldeon. Kaixo, Iker, arratsaldeon. Bai, gaur albiste martxoso batekin nator. Lehengo asteko ostegun ostiralean, Michael Jacksonen imitatzaile ofizialak, Thrillerren koreografia egin zuen Iruñako udaletxeko plazan, eguerdiko 11:30 aldera. Dantza hau, Gaiarre antzokian egindako ikuskizuneko zati txiki bat da. Proiektu hau asko gustatu zait, Iruña eta hemengo biztanleak ezagutu ditudalakoz, esan zuen Frank Jacksonek. Dantza bukatu zutenean, jendearen argazkintzako posatu zuten. Eta Frank Jacksonek esan bezala, sarrerak oso azkar saldu ziren. Bueno, Irati, hau izan da dena. Eskerrik asko, Iker, agur. Zuri, agur. Orain, lapurreta bat eta Santa Agelari buruzko bi albiste ditugu. Hortaz, Rubenek hitz egingo digu. Kaixo, Ruben. Kaixo, Irati. Iratiko zongi aipatu duen bezala, lehengo gunean, duela 5 egun jaso ikastolan. LH lehenengo bigarren eta 3. zikloko paseabidean lapurketa bat gertatu zen. Dabizen pinzak lapurtu zituzten. Dabiz, LH6beko klasiko irakaslea da.
eta pinzak berritxik aldizkariaren tituluak egiteko erabili genituen. Pinza gorriak eta punta beltzak dituzte. Eta oso onak dira, asko balio zuten. Norbaitek ikusten edo baditu ekarri LH6 beko klaseko klasera. Bueno, Tabizen klasera. Baina Tabizi izan diote bai, DBH-ko 3B klaseko norbaitek pinza batzuk aurkitu dituela. Bueno, agur. Orain, Santa Agetari buruz hitz egingo dugu. Lehengo egunean, ostiralak 4, Santa Ageda ospatu zen jaso ikastolan. LH-ko, bueno, pasabidetik pasatu ziren haur hezkuntzako umeak, 2 eta 3 eta 4 urtekoak. Gozokiak eta kanta-kantari. Gozokiak eskatzen eta kanta-kantari. Bueno, kantari oso ongi ez, asko ez. Makilak astintzen zituzten baita. Bueno, bai, arraziak ikusi nahi badituzue, sartu www.jasoikastola.net. Agur. Eskerrik asko, Ruben. Orain, Jon Lekuonak gepardoi buruzko erreportaje bat ekarri digu. Kaixo irati. Kaixo, Jon. Gepardoi buruzko reportaje bat azaldu behar dizuet. Gepardoak Felidon familiakoak dira. Hain zuzen ere azkarrenak. 100 km/h abiadura hartu dezakete. Eta 3 segundutan 0 kilometrotik 96 kilometrora abiadura hartu dezakete. Gepardoa, puma, leopardoa, karakalak, katurrestatuak, gepardoen familiakoak ziren, baina orain dela 4 edo 5 milioi urte individualizatu ziren. Orain, gepardoak Afrikan bakarrik ikus daitezke. Gepardoak normalki bakarrik bizitzen dira, baina urtaro batean amak, semeak izaten dituenean semeekin joaten da urte erdi bat baino gehiago. Baina eta 4-6 kumera izan ohi ditu. Gepardoak ugaztunak dira gu bezala, eta amaren sabeletik jaiotzen dira. Jaiotzean itsuak dira, eta itsuak dira. Gepardoak eizatu egiten dute, eta oso ehiztari azkarrak dira. Gepardoen eiza luzea izan ohi da. Eta harri baten gainean, bere harrapakina ikusirik, momentua itxoin arte poliki itxoiten dute. Gepardoak metro batetik 2 metrora neurtzen dute, eta bere izatxa 60 zentimetrotik 80 zentimetrora. Orban beltzak dituzte, bere orban beltz borobilak dituzte bere gorputzean. Eta burua txikia eta borobila dute. Bueno, hau izan da dena gaur bezirati. Eskerrik asko, Jon. Agur irati. Badakizuenez, patioan, arrisku batzuk daude, eta horietako batez, Ibaik iritzia emango digu. Kaixo irati. Kaixo, Ibai.
Aste hontako iritzia Jasikastolaren patioan dauden erregiei buruz doa. Zuri, zer iruditzen zaizu Jasikastolaren patioan erregia batzuk egotea? Niri ez zait oso ongi iruditzen. Niri oso arriskutsua iruditzen zait, batez ere euria egiten duenean. Iristatu egin alzarelako. Bueno, orain Maitanerekin kontaktatuko dugu. Kaixo Maitane. Kaixo, bai, hemen nago Ikerrekin. Kaixo, Iker. Kaixo Maitane. Zuri zer iruditzen zaizu regia horiei ordez lurra jartzea? Hombre, pues nahiko ondo iruditzen zait. Egia esan da, ez zait asko sola, baina agian hobeago egongo litzateke lurra gotea. Ta zuk horko regietan erori zara? Bai, batez ere, guztiak daudenean oso arriskutsuak direlakoz. Gaizki iruditzen zait. Zergatik? Hor jende asko erortzen delako eta mina asko hartzen dutelako. Eskerrik asko zaio eta agur. Agur. Oso arriskutsuak. Niri baita. Eta zergatik? Umeak erortzen direlako. Eta zauri asko daudelako. Bale, eskerrik asko bioi agur. Kaixo, Elena. Kaixo. Jende guztia esan digu beraiei regiak horregotea gaizki iruditzen zaiela. Zer daukazute pentsatua egitea? Erregia horiek hor egon behar dute, azpian pasatzen delako pasabide importante bat, eta hortik airea ere sartu behar da. Orduan erregiak ezin daitezke kendu. Begiratzen ari gara ze posibilitate dagoen beste batzuk jartzeko. Baina pentsatu duguna da ikaslek ere jakinda hori arriskua izan daitekela, hoberena dela hortik horrika ez egitea. Istripuak eta ekiditeko. Eskerrik asko eta agur. Eskerrik asko zuei, agur. Bueno, hau izan da dena gaurko zirati. Eskerrik asko Ibai. Agur. Agur. Orain, Oke Kirolekin Amaia Garzia dator. Kaixo Irati. Kaixo Amaia. Aste honetan gauza berri asko ditugu. Horretarako taula bat prestatu dugu asteburuko emaitza guztiak ikusteko. Taula ja dago, lehenengo saskibaloia Navarro Biosla da Obenasa Liceoren kontra 54-26 irabazu zuen. Gero Obenasa Liceo Monjardin, Navarro Biosla daben kontra 26-54 galdu. Saskibaloian Obenasa Liceo Monjardin San Jorgeren aurka 48-28 irabazu zuen. San Zernin San Ignazioren aurka 39-28 galdu zuen. Gero Idoia Angela Maitane eta Ainoaz San Juanen kontra galdu zuten. Ainoa Arbiti Larrabiden atletismo egiten duela asteburu honetan konpetizio bat dauka. Amaia Bidondo lagunaken atletismoa dauka eta larunbat honetan altuera saltoa dauka. Gero, eta jazta. Gero DBH kiroletan patinajen Laura Amaia Martin eskiko trabesia egiten du. Espainiako 3. eta Euskadiko lehenengoa da. Gero Xavier Macías iparreskia egiten du. Eta egiten du. Gero saskibaloian Itxaso Moreno, Itxaso Termin Lucia Irune eta Ana Navarro Bilosladan jokatzen dute. Asteburu honetan Ardoiren kontra jolastu zuten eta 79 eta 18 galdu zuten. Eta gero Jasikastelako neskak Atarrabiaren kontra 4-0 irabazi zuten.
Beno, hau izan da guztia kiroletan. Gero, arte jardueretan, Marimar Garmendia Barañain Luis Morendon akordioa jotzen du. Arrasaten kontzertu bat egin zuen. Pablo Roncales Berriozarko eskolan pianoa jotzen du. Kontzertu bat egin zuen pasaden astean. Lorenzo bateria jotzen du kitara eskolan. Ruben Zaratadurne Barañaingo pintura akademian margotzen dute. Eta, Leire kuadro berri bat bukatu du. Eta, orain bagoaz asteko kirolaria. Asteko kirolaria da Amaia Martin. Eta orain direkton Oiane Martinezek Amaia Martinekin dago. Kaixo, Oiane. Kaixo, Amaia, hemen nago Amaia Martinekin. Kaixo, Amaia, zer moduz? Gaupa, ongi eta zu? Ondo. Trabesiako eskia egiten duzu, ez? Bai, ala da, eskitrabesia egiten dut eta nire lehendabiziko urtea da. Non entrenatzen duzu? Ez dut asteirik lasterketak ditu dalakoz, baina normalean kandantxun. Joan zara eskiko kanpeonato askotara? Bai, Espainiakoak izan dituen espoten, kronoeskalada bat, eta gero kanpeonato normalak izan ditut, eta larun bat honetan, igande honetan, baditut berriro ere Espainiakoak. Eta ze postutan geratu zara? Espainiakoan 3. gelditu nintzen, eta beste guztiak irabaztei egin ditut. Beno, eskerrik asko galdera hauek erantzuteagatik. Mila esker. Agur. Beno, eskerrik asko, Jane, elkarrizketa hau egiteagatik. Eta orain, aste honetako artista. Aste honetako artista Marimar Garmendia da. Eta Oiane elkarrizketa bat egin dio. Kaixo, Amaia, hemen nago Marimarrekin. Kaixo, Marimar. Kaixo, Jane. Zergatik hasi zinen akordeoia jotzen? Zergatik gustatu ziren. Oraintxe bertan ikusi dugu zure bideo bat Arrasateko 18. Txapelketan agertzen zara. 1000 pertsonen baino gehiagoren aurrean zinen. Zer sentitu zenuen momentu horretan? Lotza. Zer moduz pasatu zenuen egun hartan? Amaieran, sarir ematen zizuten? Bai, medaia bat. Eta, zure gustatu zitzaizun asko medaia hori ematea eta guzti? Bai. Eskerrik asko galera hauek erantzuteagatik. Eskerrik asko zuri. Agur. Agur. Bueno, Amaia, hau izan da dena. Agur. Beno, Irati, hau izan da guztia. Agur. Agur. Orain, Amaia Astigarraga liburu gomendioarekin dator. Kaixo, Irati. Kaixo, Amaia. Bueno, notizia txar bat ekarri dut. Lorenzo Termin gaixorik dago, eta gaur ezin digu gomendio egin, baina ni ordezkatuko diot. Lehenengo gomendioa da bat-baten abentura izugarriak. Lehenengo historian Silbertarrek terma egonaldi batera gonbitea jasoko dute. Termetako zuzendaria gurasoak lehengusina da eta berak gonbidatuko ditu. Bertan daudela, termetako instalazioak itxiaraziko dituen istripu bat suertatuko da. Beraien lehengusinak izugarri larrituz. Saguzarra eta 3 gazteak ez dela istripu bat izan, eta gertaera horren erreduna nor izan den deskubritu dute. Bigarren historia Halloween gauez gertatzen da. 4 lagunak kaletik doazela zarata izugarria entzun dute eta. Liburu honetan hoberena da pegatina batzuk etortzen direla, eta gainera 3 usain.
Idazlea Roberto Pabenello da. Itzultzailea Aitor Arana. Ilustrazioa Blasco Bizapia eta Pamela Brugera. Diseinua grafikoa Laura Zukuiti. Argitaletxea Gero. Euskal Bilduma. Argitalepena data 2009. Horri kopurua 129. Bilduma bat. Liburu hau gomendazioa da 8 urtetik aurrera, 8 eta 12 urtetik artean. Nire iritzi pertsonala da. Liburu hau abentura asko du. Bat zaguzar bat terma batzuetara joan da. Erreza da irakurtzea eta gainera oso divertigarria denez asko zerrazagoa egiten da irakurtzea. Abentura liburua gustoko ditudanez, liburu bikaina iruditzen zait. Batez ere 8 eta 12 urte bitartekoa gomendatzen dut. Bueno, hau izan da guztia Irati. Eskerrik Amaia. Orain lehiaketarekin Jon Marcos dator. Horrela esan beharrean ekin Adriana dator. Kaixo Adriana. Gaur zuen euskara maila hobetzeko bideo batzuk egin dugu. Sartu bideoa. Nondik zato? Lorenzok lehenengo aldian medikutik esan du, eta hori gaizki esaina dago. Nondik zatoz? Mediku gandik nator. Lorenzok bigarren aldian medikuaren gandik esan du, eta hori ongi esana dago. Bueno, hau izan da dena gaurkoz. Agur. Agur Adriana. Orain lehiaketarekin Jon Marcos dator. Kaixo Irati. Kaixo Jon Marcos. Asteontako galderak hauek dira. Atezaina da, biztanle bakarra. Etxe guztia aldean darama. Hau lehenengo ziklorako galdera da. Bigarren ziklorako galdera, hau da. Gozoak batzuetan, txarrak besteetan, esnairik edo lotan gezurrezkoak denak. Zer da? Hirugarren ziklorako galdera hau da. Zenbat aldiz zatitu daiteke 74 zenbakia 2 zenbakiarekin. Lehengo asteko galderen erantzunak hauek dira. Lehenengo ziklorako galderen erantzuna Raina da. Bigarren ziklorako galderen erantzuna Dendaria. Eta hirugarren ziklorako galderen erantzuna Zerra. Gogoratu, behin bakarrik sartu dezakezuela papera. Agur Irati. Eskerrik Jon. Bueno, hau izan da dena, hurrengora arte. Agur.